Mila bederatzieun eta hogeita margarren urtetik aurrera sortu ziren ideia berrien artean, gaur egun oraindik oso eztabaidatua den leia ez perfektuarena edo, hobeto ulertzeko monopolioarena daukagu. Lehen ekonomilariek muturretako bi merkatu egiturak aztertu zituzten. Monopolioa saltzaile bakar batek ondasun baten merkatu osoa kontrolatzen duen merkatu egitura da. Leia perfektua, merkatu bakoitzean saltzaile asko, merkatuaz informazio perfektua duen erosle asko eta produktu homogeneo bakarra dituen merkatu egitura da. Monopolioaren teoriak, merkatuan lehen aipatu ditugun bi muturren artean hainbat egitura txikiago egon zitezkeela onartzen zuen. Saltzaile eta erosle asko dituen merkatua dago alde batetik. Horrelakoetan, saltzaile bakoitzak bere produktua saltzen du, bere markarekin eta bere erara diseinatu eta bilduta, kontsumitzaileak erosi duena, besteen ondoan ezberdina dela pentsa dezan. Oligopolioa daukagu beste alde batetik oligopolioak enpresa hundi gutxi batzuen eskuetan dauden merkatuak dira. Monopsonioa da irugarren egitura. Monopsonioan saltzaile asko dago, baina erosle bakar bat. Horrelakoetan erosleak berak esarditzake prezioen, kantitateen eta ekaiaren ezaugarrien gaineko baldintzak. Dena dela, esan behar da, legez ezarritako monopolioa izan ezean, monopolio merkatu utxa ez dela ia inoiz izaten. Kapitalismoa, produkzioaren eta banaketaren jabego pribatuan oinarritzen den sistema ekonomiko eta soziala da. bere zauaren nagusienak ekimen individuala, helburua mozkina izatea eta enpresen arteko konpetentzia dira. Produzio bideen jabe ez diren eta beren lan indarra merkatuan saltzen duten langileen bidez garatzen den sistema da. Josep Alua Schumpeter, Austriar ekonomilariak, ekonomiaren estatikaren eta dinamikaren arteko bereizketa ezarri zuen. Hots, ekonomia geldoa eta bilakatuz doana bere izi zituen. Hala, berrikuntzaren eta enpresaburu berritzailearen kontzeptuak sortu zituen. Kontzeptu berri hauek erabili izan dira kapitalismoaren interpretazio berri bat emateko. Ekonomia politikaren oinarri eta ardatza ekonomiaren garapena zela aldarrikatu zuen. Kapitalismoaren garapena ez dela homogeneoa eta uniformea adierazi zuen, eta ekonomiaren prozesua zikloka garatuz joaten dela. Bestalde, Xunpeterren iritziz, kapitalismoa ez da dezagertuko eraginkorra ez delako, ez. Bere arrakasta ekonomikoen ondorioz sortuko diren arazoengatik baizik. Hau da, berrikuntzak sartzeko kemena galtzeagatik eta estatuaren kontrol gero eta hondiagoagatik. Eskola honen jarraitzaileak ekonomia harremanak astertzeko, estatistikaz eta matematikaz baliatzen dira. Ekonometriaren informazioa gobernuek ekonomia politika bideratzeko erabilioi dute. Eta enpresa pribatuek prezioez, salgaien kopuruez eta produkzioaz erabakiak hartzeko.